Eskerrak 50 urte bete dituelako eta ibilaldia ospatu dugulako, eskerrak emon gure doguz Mungiari, lagundu duzkuzen guztiori. Mungiako erakunde, alkarte eta herritarrei. Alkarrega zibilaldia, atara dugulako aurrera. 50 urte egin dauz ikastolak, eta 50 urte honetan hor egon da gazte eta umeari euskal kultura transmititzen, eta gaurko mundu globalizatu honetara euskarazko irakaskuntza egokitzea ere tokatu jako.